Eguneroko gure barriketaldiari ateak zabalduko dautzaguz eta gaurkoan Idurre Bideguren Gabantxo Bermeotarra eta EH Bilduko senataria gonbidatu dugu geurera, berton daukagu. Egunon eta ongi etorri Idurre. Ahozao dabil, jakindanetik Iberdrolak azkenengo iragarri dauen erabaki hasta, bezero industrialei eta enpresei handiei tarifak igongo deutzizela barriztagarrietan egingo ebasan inbertsinoak bertan bera itxiko dauazala. Zer deritzozu hartu da ben neurriari? Bueno, ba, mehatzuak diela, azta. Azkenien egize da, bueno, baspaldi daroa guguk eskatzen gobernu oneri, gobernu espainolari, neurrizek hartu behar daula, ez bakarrik neurriko junturalak, momentu konkretu baten, ba, IBA jaistie erabak izan, eta, bueno, ba, IBA jaistie azkenien ikusi dugu ze efektu ekidaben gure fakturetan, etzera higaten askun ordindu beharrekoen, ba, oso gitzi, ez? Guk ikusten genuen hartu behar ziren neurrizek estrukturalagoek ziela. Hor, benetako arazuela presizue berazelan finkatzen dan, eta beste arazo batzuk, eta beraz, bueno, ba, hor hartu behar ziela neurrizek. Neurri batzuk hartu diez, eta orduen neurri horren erantzune izan da, ba, olako mehatzu ez da. Ikusteko danok, zelako boteri edakoien, azkenien lau enpresa die, era oligopolio era baten antolatute dauzenak, euren artien, bueno, horre kompetentzia aldetik be, salagarrize eta salantza eukitzeko moduko da zelan euren artien be adosten da bezan presizuek eta bar, eta bueno, ba, uste dugu horrega zamaitu behar dela. Eta honek erakusten dozku beste alde batetik be bai, ze importantie dan, oinarrizko zerbitzuek dizenak, energize, argize, dizen moduen, esku publikoetan egotie. Eta hor ikusten dugu bai, ba, administrazioen, hemen kasuen, estatuen interbentzioen behar behar esku edala, ez? Azkenin, enpresa pribatu batzun eskuetan itxizan bere garaizen energize, eta horren konsekuentzizek diez, ba, momentu honetan pairatzen ari garanak, ez? Eta gero, bueno, ba, azkenik reflexio bat, ez? Autonomia estatuto bat daku, egize da, bueno, autonomia estatuto horretan esaten dana bestala beteten, 40 urteta gero, bai, energizen inguruen ez da ezer aipatzen, eta energize geure eskuetan egongo balitz, nik uste dut gure erakundietatik beste erantzun bat emongo gontzanela, ja, aspaldi. Eta beraz, ba, bueno, ba, horrek be, serpentza emon behar dozkule, eta aurrera begire, energize ikusitze emergentzi klimatiko honetan zenbat erabaki hartu beharko diran, eta bueno, ba, gure egunerokotasune asko aldatuko dala, bueno, ba, zenbat eta urria hartu horrek erabakizek eta hartu beharreko neurrizek, nik uste dut hobetu izango dela, asko befikasa edalako eta hobetu erantzungo dutzagolako gure erakundietatik. Bada beste gai bat, gainera, egunokaz, asko berba egin dugu ez egunokaz bakarrik, erreforma, pentsinoen erreforma. Kongresuan uste dut pentsinoen erreformaren lehen zatia aztertzen hasiko dirala gaur, eskribaren azkenengo esanepe, emonda bezer esana, lanerako adina luzatzearen ganean, pentsinio dunape, Europara heldu ziren atzo, euren aldarrikapenakaz, zelango bidea aurreikusten dutzazu erreforma baten beharra daukan kontu oneri? Bai, bueno, alde batetik, pentsinio sistemak berak erreformatu beharra daukala argi ikusten dugu. Alde batetik, bueno, baina sarkitute geratu delako, errealidade konkretu bat daukagulako momentu honetan, eta horreri erantzun behar dutzalako sistema horrek, eta ez dutzalako erantzuten. Beraz, gaurkotu beharra bai ikusten dugu hori, alde batetik argi. Bestalde batetik, bueno, gu Madria joan ginenien, gure arlo nagusitariko bat pentsinioek ziren. Zoritzarrez, hau da beste gaibet, hain importantia guretzako, Euskal Herriko bizigaran danontzako eta zesanik ez pensioen dunentzako, eta Madrilen erabakitzen da. Beraz, hau zan guretzako, bueno, ba, gai importantietan atariko bat, eta maiganien jarri gendune lehenengo egunerik, ez? Ikusitze ganera, Euskal Herrizen benetan pensioen dunene mugimendue benetan, esan da, bueno, ba, adibide bat, ez? Kantza barik horre astelenero batzen zienak, eta bueno, ba, guk uste gendun euren ahotza izan behar ginela Madrilen, eta horretan ibili gara azken urteotan.
Toledoko paktuen ja, bueno, ba, gauza batzuk proposatu ziren, guk maiganeratu genduzen orduen be zeintzu ziren gure iritzizek, eta orain pentsalei betorriko diela, bueno, ba, aldaketak, ez? Aldaketa horretan, bueno, ba, askotan, gobernu honegaz pasaten dazku, gauza bat esaten dauela, eta gero, beste gauza batzuk azaurkitzen garela, ez? Eta gaur dinosku iruro eta mabost urtegaz jubilatzea, ba, bueno, burutik ezin dugula kendu, eta bizar dinosku, ba, ez ez hori euren buruen ez dauela. Orduen ez dakizu gauzak ikusi arte, kintzak ikusi arte zehatzak, ba, ez dingara geratu bakarrik soinu egaz, ez? Soinu batzutan, soinu ona datorrela emoten dau, eta gero beste bata topaten garan realitatea orduen. Bueno, ba, ikusiko dugu, momentu honetan, aurkeztu dauien agaz, guk esan dugu zeintzu diren guretzako punturik negatibuenak, maiganeratu dugu, zemendakinak sartuko dugu, eta abertzera dozten dan. Guretzako pentsioak igo beharra hori argi ikusten dugu. Pentsiodunek erosalmena galdu dauela argi dau, reformak eta gero 150-eko galera bat eduki dauie, eta beraz hori konpondu beharra ikusten dugu. Hau konpontze aldera doazela emoten dau. Baina ez doazena da konpontzen da pentsio gitzien dauko daien pertsonen pentsioak. Eta hori guretzako bueno, oso importantia da. Alde batetik, bueno, eta konpromisu bat dauelako bai, Europako karta sozialaren arabera, bataz besteko soldata masaren ehuneko 60 heldu behar garela soldata minimoetan, edo pentsio minimoetan kasu honetan, eta hortik bera pobrezia egoera baten egongo litzatekeela pertsona bat. Orduen, hori nahi espaldin badugu, guk kalkulatu daukagu gure realitate ekonomikoaren arabera, ba, non egon behar dian soldata minimo edo pentsio minimo horrek. Eta hori da guretzako Madrilen behin da berriro maiganeratzen dugun gauza bat. Ez badugu gure gizartien desberdintasun sozialak areagotzie, nahi baldin badugu justo kontrakoaz, pentsiodunen reformas diferentiekaz lortu dena da, diferentzizek erotan dizabek izati orden. Nahi duguna bada, eta batzutan gobernuak hori izaten dau, diferentzia sozial horrek txikitu, argi dauena da, gitzien kobratzen daben pentsiodunen horre pentsinuek, igo berdiela. Eta beraz, hau guretzako puntu kritiko bata. Ez dakit lortuko dugun, baina horretan gabiltza. Eskumenen eleku aldatzea gazda gabe berba egin dugu, zuek orain gitxi gainera, eskriba ministroari, bizitzeko gitxieneko diruzarreraren transferentzia, ba, lehen balien gauzatzeko eskatu dutzazu, ez da? Bai. Ikusten dugu, azkenien, eskumenen aldetik arazo handi betaku, alde batetik 40 urtetan ez dela bete Gernikeko estatutue, eta beraz, hor aurrikusten ziren gauze batzuk gure eskuetan egongo zienak be, ez dauzela. Hori da alde batetik pasaten jakune. Beste alde batetik, geure eskuetan egon diren gauzak be, eta hori ja ez dinot nik edo Euskal Herria Bilduk, hori ja Jaurlaritzako azken txostena tara dauienan argi ikusten da, zelan ahuldu daben gure erabakitzeko gaitasune, ez? Eta bueno, ba, ikusi dugu bai pandemia honetan, ez? Zelan geuriek pentsatu dugu zen egin beharrekuek be, edo gure instituzioetan aspaldi egiten dugu zen gauzek be, ba, momentu konkretu baten Madrilera begire jarri gaituztela danok eta Madrileko erabakien zain, ez? Beraz, ikusi dugu zelako higadura hori, ba, danok ikusi dugu realitatean gure egunerokotasunean ze importanti dan tresnak egutzieguk geuk hemen erabakitzeko. Eta gero, sarrera, gitzingo sarrera horren gaiagaz, ba, ikusi da barriro, ez? Gobernu aurrerako jena, lehen esan duten moduen, batzutan eurekaz, bueno, ba, elkar ulertze batera heldu algarala ikusten dugu. Eta gero, realitatea da, hori, ingreso minimo vital hori aprobatu zanean, ba, bueno, ba, eurek errekonozitzen dabe, guk eskubide historiko batzu daukaguzela, gure kontzertuak eta gure kupuak eta gure kontuak daukaguzela, eta diferente inten gaitzuzena beste autonomi batzutatik errespetatuko dala esaten dozkue, ba, gero realitatea da, ba, bueno, bor daukagula ingreso vital hori, momentu honetan ez dala transferidu gure eskuetara, eta bueno, ba, ikusten denatik euren borondate bakarra momentu honetara arte maiganeratu dabena da ados dauzela
tramitea bera egiteko. Dau, esan zagu, bai Jaurlaritzak, bai Nafarroako gobernuak bai esan dutzu, eta gu behargi esan dutza gu eskala sukursal bat, eta gu eskatozela ona Madrilek agintzen dauena egitera bentanilla moduen, ez? Baizik eta guk geure politika daukagu zela, urte askotan pertsonan ongizate bat bermatzeko ba, gure RGI-ak eta gure sistema bat eukidugu, eta hori errespetatzeko eskatu dutzagu, eta ba, guk geure politika egiteko aukera izatea. Eta ez bakarrik ba, tramite konkretu bat egiteko bentanila bat izatea. Ez? Mm-hmm. Orduan, ez dakit errespetatuko dan, saiatuko gara, jarraituko dugu borrokorretan, eta insistituko dugu, zepentzaten dugu hori batzutan, ez bakarrik transferentzia barriak, baizik eta geure egunerokotasunean eitzen dugune batzutan ez dala respetatzen, ez? Mm-hmm. Eta, bueno, ba, jarraituko dugu bai borroka hortan. EH Bilduk, datorren urteko aurrekontuen negoziazioei begirako eztabaidetan mai gainean hauxe ipiniko deutzo Alderdi Sozialistari esaterako? Bai, hau eta beste kontu batzuk, azkenien guretzako arlo importantienak diez, arlo sozialien eta arlo laboralien irebazten joatea eskubideek eta azkenien jentiek dakozen behar izan horrek bai arlo sozialien eta bai laboralien. Hori da guretzako erronka nagusiz eta aurrekontuetan plasmako dugune. Eta gero ze esanik bez, ba, herri ezberdinetan daukagu zen behar izanak be, bai, ezta? Herri ezberdinetatik ba, eltzen jakuz hori eskari ezberdinak ba, euren lurrak ministeritzaren baten eskuetan dauzelako eta beraz, ba, bueno, euren ez dakit, ba, dibidez, futbol zelai baten etorkizuna ministeritzak eske batzutan emoten dau dana dala gurea eta gero realitatea da ba ministeritza konkretu baten eskuetan dauzela gauzak, ez? Edo kostaldea bera edo bueno, badauzain bat gauza estatu espainolaren edo gobernu espainolaren eskuetan dauzenak eta beraz, ba bueno, eskari horrek be herrietakoak kondutan izango doguz. Baina beti be argi ukita pentsaten dugula dala gobernu egokiena euki alduguna arlo sozialien eta arlo laboralien aurrera pausoak emoteko. Esango dugu lehenengoko hartu emonak egin dirala, ez dakite zelango jarrera ikusi dozuen parean. Ondo, azkenien lehenengo hartu emonak izan dira, orain ministeritza ezberdinekin hitz egin beharko da gauza zehatz hauetaz. Baina, bueno, lehenengo kontaktu hori ba positiboa izan da. Guk geu be bueno, ez dugu hor linea gorririk jarri eta argi esan dugu bai ez dela izango txeke zuri bet. Azkenien aurretik be adostutako gauza batzuk oraindik ez dira bete eta beraz bueno, ba exigenteak izango gara, baina egia da be bai bueno, bueno, proposamen zehatzetaz berbaitzen danean errazago dela gero adosten joatea, ez? Orduan, bueno, orain horretan ibiliko gara ba urrengo egun eta astietan. Ikusentzunezko legea be oraintxo albiste izan da, hizkuntza gitxituen eskubideak bermatzea izan da euskalgintzako alkarteen eskabidea, ez bakarrik euskalgintzakoak beste hizkuntza gutxituetako alkarte esan dabena eta eskatu dabena eta bueno, babesa erakutsi duzue hainbat alderdi politikok. Hombre, eske benetan hau da beste adibide bat, zelan batzutan hitz egiten dozunien estatu espainolien hizkuntza ofizial ezberdinak dauzela eta euskera edo gallegoa edo katalana izan aldiren moduan eta bar adostasunetara heldu alzara, baina gero realitatean ikusten da lege proposamen barri bat datorrela eta estabela kontutan hartzen olako gauzak, ez? Eta hori da behin da berriro ikusten duguna. Alde batetik gauza bat esaten dozkuela eta bide honetik guazela emoten dauela eta gero realitatea topatzen duguna da beste hau. Bueno, alegin guztierek egiten gabiltzez, bai bueno, beste alderdi batzuk azbe bai eta ikusten dugu bueno, ba, horre tinko utzi behar dutzagula. Eurek eskatuta da, zeuren espainola babesteaz, badibes plataforma digitalatan, eta Netflix, eta guzti hauetan, eta ikusten da euren, bueno, ba, euren hizkuntza hori babesteko behar izan hori, ez? Ba, ulertu behar dabe beste nazio batzuk, beste hizkuntza bat daukagula, eta beste gure herriek gure hizkuntza babesteko, bai, aldik eta aldegin handizena egin behar dauela,
eta espero dut eurek errespetatzea. Eta espada errespetatzen, ba guk geu egin beharko dugu geure reflexioak, ez. Aste honetako kontua da, Lomloe garatu guran, irakasgaien diseinu barria egin dagoela Espainiako gobernuak, dekretu bidez datorren ikasturtera begirako proposamena bota dau. Ea barritzeko asmotan dagoz, EH Bildupe hor txostene eta lan berezia aurkeztu zen duen, ze irakurketa egiten duzue? Batek irakasgai barriak aurkezten dauz, tartean hezkuntza legea barritzeko, bueno, bidea egiten hasita gagoz, zelan uztartu behar dira biak, ze irakurketa egiten duzue? Ikusten duguna da behar beharrezkoa dela, eta horregatik orain, ba bueno, ba instituzio ezberdinetatik, ez, presa hau sortu da, ez. Behar beharrezkoa da hezkuntza komunitateak horrela adierazi da urte askotan zehar eta ikusi besterik ez dago, ezta? Ba danok hezkuntzaren inguruan hitz egiten dugunean bueno, ba daukagun sentsazioak, ez da? Gauza batzutan utzune handizek daukagu zela eta beraz errealitate barri oneri egokitu beharra daukagula gure hezkuntza sistema. Guk egin behar duguna da geure erakundietan lehen esan duten moduen pentsatzen dut hobien erantzuten jakola daukagun errealitateari, ez hemen daukagun errealitatea eta ez dakit beste komunitate autonomo baten dagoena ez da bardina eta beraz guk geure errealitate erantzun behar dutzagu, geure etorkizuneko balore edo ziketan ondik joan nahi dugun, gure hizkuntzi eta euskeriek dakosen behar izan ari zelan erantzun behar dutzagun, segregazioa ari zelan erantzun behar dutzagun, eskola kontzertatu eta publikoen arteko emoten nauzen honek puntu guztizek hemen daukagun errealitatea da. Hau, eta Madrilen dagoena ez dauki zer ikusirik, eta beraz, hobien erantzungo dutzagu, guk geure hezkuntza sistema propio daukita, eta hori barriztuta, eta hemen bizigaren onartien, bai hezkuntza komunitatea, bai alderdi politiko ezberdinak, eta gurasoak, eta danon artien, bueno, ba, adostuta, eta etorkizunerako hezkuntza sistema publiko indartzu bat eraikita. Ba, Idurre, bideguren eskertzen dutut, gure etxera etortea gaitik, eta holako solada salitxoa zeu egaz konpartitzeko aukere aukitearen. Urrengora arte eta egun hona auki. Eskerrik asko eta egun hona noi.